Bideo honetan, 10 lagunak lantzeko jarduera desberdinak proposatuko ditut. Horretarako, matematiketan eduki berri bat lantzeko jarraitu behar ditugun 3 pausuak kontutan hartuko ditut. Lehenengo pausua, manipulazioa. Pausu honekin hasteko, hasieran eutsiko diet erregletekin libre jolasten. Egongo dia jolasten eta gero igual proposatuko diet. Hau 10 bada, nola lortuko dugu 10 beste koloreekin? Eta egingo dituzte probak, saiatuko dira egiten, pareta. Hori 10 bada, nola lortuko dugu beste zenbakiekin, adibidez. Horrela, edo igual jarri alditugu, beraiek libre, egongo dira jolasten erregletekin. Pausu honetan. Baita ere, pausu honetan ikusiko ditugu beste jolas batzuk. Adibidez, Diana. Hau gelan paretan daukat eskegita. Ikasle bakoitzak 2 bola izango ditu. Lehenengo bola 3an erortzen bada, 10 lagunak lantzen ari bagara, bigarren bola saiatu beharko naiz 7an botatzen. Eta horrela jolasaren bidez. Baita ere, kartak erabiliko ditugu. Kasu honetan, 9, 8 eta 7 dituzten kartak erabiliko ditugu. Baina, zaldiak, erregeak eta hauek kenduko ditugu. Eta jolastuko gara eskoban, baina 15 lortu beharrean, 10 lortu beharko dute. Jolas gehiago ditut, baina, ideia bat egiteko, nik uste dut gutxi gora bera, bigarren pausura pasatuko gara. Lehenengo pausutik, bigarren pausura. Errepresentazioa. Manipulazioa eta gero, errepresentazioa dator. Horretarako, olako fitxak ditu dugu gelan. Beraiek, egin beharko dutena da, hau 10 baldin bada, hau laranjaz margotuko dute. Eta gero, saiatu beharko dira, kasu honetan esango diet, bakarrik erabili ahalko dituztela, 2 erregleta 10 lortzeko. Egin aldute, adibidez, urdin batekin eta 9rekin eta 1ekin. Margotuko dute urdina eta txuria utziko dute. Edo, bi horiekin, edo baita ere, noski, egin halko dute, txuri batekin, 1rekin eta 9rekin. Alderantziz ere da. 9 gehi 1 da, baina 1 gehi 9 ere. Eta horrela, egingo dute hau bete, beraiek margotuko dute hemen. Hau bukatuta gero, errepresentazioa bukatuta gero, pasatuko ginen 3. pausura. Eta 3. pausua da, hizkuntza matematikora pasatzea. Errepresentazioa egin eta gero, hau margotuko dute, eta hizkuntza matematikora pasatuko dute, hau da, 9 gehi 1, berdin, 10, edo hemen 5 gehi 5, berdin, 10. Eta horrela joango dira, hemen margotu dutena, hizkuntza matematikora pasatzen. Hau da gutxi gora bera, nik proposatu dudana 10 lagunak lantzeko. Espero dut zuen interesekoa izatea.